bilketa lan horretan beste zer haundi bat izan zen Bergarako Ahotsak, eta hor, 155 hiztunen zerak grabazio eta zerak dauzkagu sarean jarritzak, seguruna Bergarako Ahotsak ez hau nahi gojatzu. Ez dakit, nahi zauzartzen, no? Ez. Funtzionatu dagoen, laga ingo dugu. Seguruna kargatzen da lenkora pila bat. Lekargatuta egon die, baina ez dakit, galpein da eskaria eta baina ez da kontatzen dau, noiz gaixo zan. Bueno, orduan, bigarren hilduan, pixka bat baliabideak eskaintzea. Korpus bat osatuta daukagu eta korpus horretatik baliabideak eskaintzea. Eta bigarren hildo horretan gehiago eta hobeto izeneko programa jarri gauen martxan. Helburua, berbeta zaintziarekiko ardura bat edo sortzia. Herri hizkera prestigiatzia eta guk bereziki zuzentasuna hartu gauen langai. Atzo honetaz, zuzentasunaz eta egon zan txedaiko zerbait, eztabaidatxo bat, edo, bueno, zer bat, ez? Nik uste dut, benetan pentsatzen dut, gai lagana dala, ez dala zuri edo beltz etxekua, eta ninope hemen ikusiko ditugun, edo zuzentasunaren akartzat eta jotzen dien hainbat gairen inguruan zalantzak eukin naik, ez? Edo zen modutan, nik pentsatzen dut, eskaukela pasau bihar, sasoin baten eukidugun, ez dakit, larota piku urteko euskaldun hartzaren mendikuntako haren euskara, ura bai ura esatetik, dana eta baliagarri esatera. Ez dakit, euneko 10, bizitzako euneko 10 euskara egiten dauen, hanek sortzen dauen, azkenengo zera be, hori be aintzat hartzeko edala pentsatzera. Nik uste dut, hemen be, askotan, unien eziketan eta esaten da, pauta argi batzuk emotie, eta danak, aitzakamak,